txiki, kueto prest? Egunon, hemen gaude egun bat berri zuekin. Prest momentu zoragarria bat gurekin pasatzeko. Goazen astera! Kaixo, Afia. Kaixo, Daniela. Nola zaude? Super ondo. Zergatik? Nire amaren lagun bat aurrun dago eta gaur ginekologoaren gana joango da. Badakizu zer den ginekologo bat? Ez, baina Ekain, Alejandro, Fatima Ega. Emma, Aiert eta Antonio azaldu ahal dituzte. Ugal aparatu maskulinoak zelula gehiago ditu femeninoak baino. Ume txikiak umetokian negar eta txise egiten dute. Bihotza handiago egiten da emakumeak haurdun dauden bitartean. Obuloa gorputzen dagoen zelula handiena da. Gutxi gora bera, ugal aparatu femeninoak 160 aldiz izaten du hilerokoa. Gizonek zelula txikienak espermatozoideak sortzen dituzte eta emakumeek berriz obuloak gizakiaren zelularik handiena. Vagina oso garratza da. Emakume batzuk bi umetoki daukate eta beste batzuk berriz ez daukate zer. Klitoria da giza gorputzeko nerbio amaiera, gehien dituen eremua, 8.000 nerbio amaiera ditu. Vaginaren usaina aldatzen da dietarekin. Hau izan da gaurko saioa. Urrengo saioan ikusiko gara. Aho txiki, kueto prest, podcasten!